Poza ematen du, gure herrietan zenbat jende, eta gainera urten, euripean, elurpean hor ikusi ditugun irudi batzuk, benetan oso adierazgarriak izan dira. Ez? Guain asmatu behar duguna da, honek generatzen duen energia sozial guzti hori egonkortzen eta iraunarazten. Korrikaren zat aktibatu den jende asko eta asko, urrengoan aktibatuko da Euskaraldiaren zat, aktibatuko da ere beste hainbat aldarriren zat, etortzeak ditugun Nafarroko manifaren zat edo Donostiko manifaren zat, eta uste dut horrek guzti honek laguntzen duela benetan dinamika sozial hori eragiten, baita ere hausnarketa bat, azkenean euskara ere berriro agenda soziopolitikoaren eta komunikatiboaren erdigunera ekarri dugu, eta horrek planteatzen ditu, euskaran oraindik ere ditugun erronka, ditugun gabeziak, eta baita ere neurri batean egin dugun bidea. Nik uste dut honek adierazten duela, euskal herritarren gehiengoa euskaran bizi berritu dadin nahi duela. Eta orduan, gogo hori islatzen da horrelako ekintzen bidez. Gero, egia da, gero gogo hori artikulatu egin behar dela, eta gogo hori gero praktikara eraman behar dela, eta neurrietara eraman behar dela. Korrikak eta Euskaraldiak lagundu behar dute berriro ere kale hartzen, berriro ere euskararen inguruan hausnartzen, eta guzti horretarako izan behar dute lagungarri. Eta guretzat ikeragarri garrantzitsua zen, korrika ere indartsua izatea, eta uste korrikaren zat ere garrantzitsua dela gero Euskaraldi indartsu bat izatea. Azken batean, ezikloak osatu ditugulako, eta urrats aurrera egiteko, erabaki sendoa daukagulako.